Zuek gurasoak zarete, baina garai batean gu bezala ikaslak izan zineten. Eta orain ikusiko dugu nola ikasten zen lehen. Beno, nola uste dugun ikasten zela. Againa zen horrela, baina gutxi gora bera besterik gabe aurrera. Ikasten zituzten. Eta orain ikusiko dugu zer egiten zuten gimnasiako klasean. Yo conozco una vecina
las chicas por un lado y los chicos por otro. Zagirre, ¿conoces el fila? Decía tu descenso nahi duen. Zagirre, no me hablen inglés, háblame en castellano, que no lo entiendo. Don Quirico, no le hablan inglés, le hablan euskera, no sabe castellano. ¿Venís en lengua salvaje? A ver, Mario, que no se me has pecado concebida. Hoy os quedáis todos sin recreo. Nos colocamos en posición de tendido supino. Que elevamos nuestras extremidades inferiores de manera tentativa. A golpe de silbato. Muy bien, Álvarez. Es que sí la mejor. Excelente, Xavier. ¡Y Barrocea! ¡A usted le voy a mandar directamente al seminario! ¡Barro! ¿A dónde mira usted? ¡Iba al cielo! El último ejercicio va a ser echar un todos sobre la mano. A través de este salto, quizás ustedes podréis ver a Dios nuestro Señor. Hacía y Navarro a coger el balón. ¡Ciego! ¡Que corre por altura! ¿Y eso qué más da, don Quirico? Vázquez, esos pies. Lo siento, don Quirico, ¿me pondrá buena nota? Excelente, Chani. Bien, García. ¡Montero! ¡Montero! ¡Mirad a las escaleras como siempre! ¡Y Barrocea! Bueno, la clase ha terminado por hoy, pero no olviden rezar antes de dormir para que sus almas se limpien de todos sus pecados. Vázquez y Montero a recoger el barco. Ezagutzen zenuten lehengo garaiko gimnasiako saioak? Orain gaurko klase bat ikasiko dugu. Ea ba, aurrera! Arratsaldeon guztioi, zer moduz asteburuan? Egunon, Andereño. Primeran, amamaren etxean egon naiz. Andereño, ni Paula Gonuren YouTube saio interesgarri batzuk ikusten egon naiz. Nahi duzu kontatzea? Baitera, leire Paulorena kontatzen badigu nizalotzen zer egin duan kontatuko dizut. Zer egingo dugu gaur dinamizan? Zuk betikoa, ziur ere gaur jauz egingo zanera. Andereño, horrela jarraitzen baduz aplasteko ederra emango diot. Ea ba, ez aiteztea zerretu, lehenengo etxekoran ez zuzenduko ditugu, eta gero egunesorako plana esango dizuet. Bota baitor, lehenengo ariketa. 5.000 derraman 50, 5.000 bost 25, 5.000 lau 20, 8.000 rico 24. Un patito y un cuatrito. Un patito y un cuatrito. Aitor, ez aitez paiazoa izan. Tira, hurrengoa Eider. 52, 35 baino handiagoa da. 38, 37 baino handiagoa da. 39, 12 baino handiagoa da. 18 baino handiagoa da. Y como son las 8, yo me como un bizcocho. Andereño, komunera joan naiteke, Aguantatu pixka bat. hurrengoa ginezake. Vale. Biko seria. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 16, 18, 20, y así hasta 100. Laugarren ariketa zuzendu gabe dago Andereño. Hiru bakarrik egin duzu. Arrazoi duzu. Zer gertatzen da, bainat, ez duzu azkeneko ariketa egin? Ni pentsatzen nuen hiru bakarrik ziren. Ez nuen egin, enparantza futbolean ibili nintzen eta berandu egin zitzaidan. Baina nahi baduzu jolasak duan egingo ditut. Tira, orain honetan markatzen dizut, baina kontu zurengorako. Azkeneko ariketa mesedez nerea.
Lehenengo problemaren emaitza, 22 caramelos de naranja. Bigarren problemaren emaitza. Yo como más bocadillos de nocilla que Messi. Irakurri ondo emaitza, mesedez. Barkatu, endereño, bigarren problemaren emaitza, me sobra más dinero para comprar nocilla. Andereño, dena ondo egin dugunez ama minutu txiko dizkeguzu jolasteko? Ez, 10 minutu ez, hobe hogei. Tira, orduan bat utziko dizuet. Ni bitartean probatxo batzuk zuzenduko ditut. Ez hori zara handiri. Ni urduri zabat nago. Zer ba? Zergaitik izango da, kurtso bukaerako agurragatik memelo. Ondo pereztatu beharko dugu agurra. Bazen ordua, denbora pilua da merendora bat egiten ez dugula. Zuk betiko aitor. Zuk betiko aitor. Egun oso amatzu zu jaten, ez azpertuta. Ba ez, ni gainera jaiagatik posten naiz, ez janariaren gatik. Bai zera! Bai, baina antritz egiten badugu ez diogu sorpresarik emango Andereño. Andereño enteratzen bada. Beste gelakoek sorpresak prestatzen ari direla irakasle guztientzako. Arrazoia duzu, seguro primeran egingo dutela. Guazen entxego ikustera. Gelan daude, guazen. Baina zer gertatzen zaizue? Ez Andereño txistea kontatzen ari gara. Orduan kontatu niri ere, mesedez. Ez oso txarra da eta. Igual duzue kontatu. Ez. Zer da pentsarra. Ez, hobeto ez. Atera partiturak, instrumentuak afinatu. Denon prest.
klasean. Gainera, gauza asko ikasten dituzte. Gu behintzat bai, gauza asko ikasten dituzte ezta Aritz? Bai, arazo bizu saioa. Orain ikosiko duzuena, etorkizunean gertatuko litzake, gutxi gora bera. Noski, guk ez dakigu zer gertatuko den etorkizunean, eta hurrengo eszenario umore ematea erabaki dugu. Falta zena, oraindik gurasekin joaten zara zinemara? Bai, eta ze
Ikusten dezuenez, hauen lotsagabe hutsak dira. Oraingo hauek eskaini behar digutena, ez daukaze ezer ikusirik orain ikusi dugunarekin. Hauek gertuago daude eguzki zirkotik. Aurrera! Guk bakarrik ikasten dugu. Hasieran irudi batzuk egingo ditugu. Ondoren beste batzuk zailagoak eta arriskutsuagoak. Guk ondo pasatzen dugu, ea gustatzen zaizu.
Eta besterik ez, hemen bukatzen da gure emanaldia. Txalo bero bat, mesedez, gure entzutzilentzat. Mila esker egotzagatik! Thank you.